Zer da beraz, Euskaraldia? Herritarren hizkuntza ohiturak aldatzera datorren ariketa. Euskara dakigunak erabiltzera animatu nahi gaitu eta ulertzen dutenak entzuteko prest jartzera. Zazpi. Euskal Herriko 7 lurraldetan ari gara ariketa martxan jartzeko lanean. 16. 16 urtetik gorakoek parte hartu dezakezue ariketan. 11. Azaroak 23tik abenduaren 3 izango da. 11 egun euskaraz. 4. Orioko udala, Karkara Euskaltzaleen bilgunea, herritarrak eta erakundeak denak elkarlanean. 2. Herritarrak autua egingo du. 2 funtzio ditu aukeran. Belarri prest edo aho bizi. Bat. Ariketa bat, denona, Euskaraldia. Aho biziak ulertzen duenari euskeraz egingo dio. Besteak erderaz erantzun arren. Ez ezagunei ere lehen hitza gutxienez euskeraz egingo die. Belarri prestak hauxe esango du egidazu euskeraz ulertzen dut eta agian erderaz erantzungo dizu. Baina zuk niri euskeraz egitea nahi dut. Euskeraz hitz egin eta euskeraz ulertzen dugun guztion artean egin dezagun ariketa hau. Eta jada erabaki hori hartu duen 14koa txalos hartu dezagun. Badatoz holtzara erabaki hori hartu duen 14koa. Nadet Agirre Arruti, Miren Etxeberria Guridi, Marijo Salsamendi Goiti, Leire Fernandez Elgorriaga, Oian Gozategi Urbieta, Inigo Esposito Murillo, Maria Jesus Elorza Lekuberrieta, Elena Bailin Zaldua, Richard Piata, Josi Roiz Fabregas, Jaime Colado Gutiérrez, Miguel Miera García, Amaia Loidi Iraola, eta Bakartxo Egiristain Huertas. Eta lehenbizi, ondoan dut eta patroian gana, urbilduko naiz. Egunon, Nadet, egunon. Egunon. Bueno, gure 14koan patro izatea onartu duzu, nolabait? Zer dela da onartu duzu? Bueno, azkenen euskeran hitzeitian alde egotia gauza bada, baina gero praktikan jartzea beste gauza bada. Eta nik uste hori pixkat desberdin berdela eta alde hotetikan praktikan jartzea pasa berdeu. Eta hori, azkenen hori jo jende asko hitzeiteu euskeraz, eta hizkuntza ohitura hori aldatzen saiatu behar dugu. Eta zer batea egite baldin badeu, eta danon artetik pixka gehiago jartu baldin badeu, lortuko deu, eta hori, euskeraz gehiago hitz egin dugu. Zergatik hasi zeinan, Richard, euskeraz ikasten? Bueno, hemen behar da euskera bizitzeko, pixkanaka euskera egin Arriz. Zutzako euskeraz hitz egiteak ze balio erantzi du? Bueno, egia esan gu ez gea kontziente euskera hitz egiteak dakan balioa. Gutzako naturaltasun osoz gure testu ingurun euskeraz jardute geha da. Eta orduan, gure erronka hemendik aurreakoa izango da, gazten artean bintzat, oandikane naturaltasun oso hortan, euskeraz bizitzen jarraitzia, bai etxen, lanen, familin, eta
eta egunerokotasun guzti. Eta hortako euskera handilea da, nik uste oso ariketa egokilea, eta euskera jakitetik erabiltzea hasteko garaia hasiko. Miguel, euskera ikasten ahalegin handia indezu eta mintzalagun programari esker praktikatzen du Miguelek. Merezi izan aldo. Bai. Merezi izan du. Netzako erronka polit bat iruditzen zait. Guain dela 3 urte hasi nintzen berriro euskaraz saiatzen. Eta nire alabakin eta bere lagunekin hasi nintzen dana euskaraz saiatzen egunero. Eta beharra dakat eta oso gustura nago. Eta horregatik aukera polita iruditzen zait. Eskerrik asko, Mari. Nola sentitzen zara, herritarrek gaztelaniaz hitz egiten dizutenian? Egunon denoi, gaizki sentitzen naiz. Zergatik, yo hace 8 años que vivo en Orio y cada vez que las personas oriotarras tenéis que dirigiros a mí en castellano, a mí me duele el corazón, porque como muchos sabéis, soy catalana y cada tierra tiene su idioma y eso prevalece ante nada. Bai, txalo bat, amolakoa. Azaldu zuegu zein nahi deun eta nola egingo deun. Eta zuek eman behar dezua pausua. Inguruan, ohiko harremanetan egin behar da ariketa hau, familin, lagun arten, lanen, eskolan, dendetan, esparru guztietan. Orion taldeka antolatuko gea. Enpresak, ikasketa zentruak, kirol da kultura elkartek, kuadrillak, entitateak, talde bakoitzak izan dezala bere 14. Eta hartu gogoan izen emate eguna, irailak 20. Irailaren 20tik aurrera eman dezakegu izena, belarri prest edo aho bizi gisa. Berriz ere eskerrik asko 14ai, bi zuek, eta oan zuen txanda da. Eskerrik asko.